Motxilak ez daude bakarrik, Web 2.0 beraiekin dago. Motxilak geroz eta pisu gutxiago hartzen duten eta testuliburuak desagertzen ari dira, izan ere ordenagailuarekin gero eta lan gehiago egiten dugu. Blogen bitartez, arbela digitalaren bitartez, adi gaur teknologia berriekin bete-betean murgilduko baikara begoñazzi ikastolan. Hori bai, ingeles, erlijio eta gizarteko klasean. Today what we are going to do for English class is we are going to do present continuous and present simple, the difference between them. Klase erdia joaten da ordenagailuetara eta beste erdia egoten gara egiten ariketak handeleñagaz. Some of you are going to stay here with me and others with the computers. So have you switched on the computers? So let's start. Bueno, eta zuetako batek badu bloga, blogerrak zarete? Ez, handeleñoak bakarrik da bloga. Egun onden hori, hasteko arbela digitala erabiliko dugu. Begiratu gana, mesedez. Leire, arbela digitalarekin gehiago ikasten duzue? Bai, askoz gehiago ikasten dugu, divertigarriagoa delako eta liburuak batzuetan aspergarriak direlako. Emilio, ikasgai batzuk beste batzuk baino egokiagoak dira adibidez horrelako aurrerakuntzak erabiltzeko edo berdin du ze ikasgai izan? Nik ez dut beren dagoela, azkenean balebide berriak, dela digitalak, ikasgai ezberdinetan eta nik ez dut jaia denetan. Josu, ze iruditzen zaizu erlijio bezalako ikasgai batean internet erabiltzea? Nik endekian internet erligion erabili altzenik, baina orain aurrerakuntza hobeago dagoelez, orain bloga eta sortu denez, errezago iruditzen zait ikasgai. Erligioko klasean bloga ere baduzut ez da, ingelesen bezala? Bai, erabiltzen dugu bloga eta gero beste balebide batzuk, bai? Batzutan hori Google Earth, beste batzutan beste programa batzuk, beste batzutan, WhatsAppak, denetarik erabili dugu, bai. Itun zaharra beharrean, bloga erabiltzea divertigarriagoa da, Bai, Biblia erabiltzen badugu, badakizu oso lodia eta uler ezin. Eta gehiagin pixatzen duela ere bai, ez da? Gaur gizarte klasea hasteko piztu blogak eta bakoitza belanari egiten. Blogean ikasteko, badakizue oraindik Europa mapa egiten gauzala, ikasteko zabaldu dikezuez dagozan programak, 3 sartu ditzuedaz. Tetris bat, Zeterra, Xtek, eta gero atzo sartu neban beste berri bat, hiriburuak ikasteko. Zabaldu dikezue nahi dozuena, eta hasi gaia prestatzen. Aldut, jokuak gizarte ikasteko? Bai, no sé. Bueno, esplikatu hori. Momentu honetan gagozko grafia lantzen. Ikasi behar dira mapetatik aberriak. Bai. Oso astuna da. Bai. Interneten aurkitu egin dugu baliabideak jokuen bidez ikasteko. Haiek zabaldu egiten dabe programa bat eta jokatu egiten dabe. Ordenagailuak esango dutzoe, zenbat puntu atera dabe, zenbat asmatu, zenbat ez, eta holan lanak ikasiak. Hala ere, Juan Carlos, okerrez banago, esaminak eta kontrolak egiteko ere bloga erabiltzen duzue, hala da? Bai, blogean blogo bakoitzak bere zatiak ditu. Orduan, zati baten, dago ipinita azterketa bat, nik sartu dago azterketa bat, orduan haiek aukera daukie gaia ikasi da benean eta pentsatzen da benean badakiela, zabaldu egiten dabe hori, egiten dabe azterketa, eta azterketa interneten biden nire korreo erabiltzen dira. Lekutxo bat eingo jaztu hemen, zuen tartean edo, nik ere DBH ikasten hasi nahi dut berriz ere. Lekua dago. Lekua dago, eta... Izartzatez. Oso ikasle astuna izango naiz, Ez da problema. Ez da problema. Hala ba, nire bai ikaste da. Hala, egin leku bat.